Gaurko gaia, hiru bertsu, neurri eta doinu librean kantatzeko, hau duzu. Zuretako zer da eskola? Zuretako zer da eskola? Hiru bertsu nahi duzun neurri eta doinuan. Hain dugu gure hezkuntza sistema, ederra eta prestua, norberak gara dezake bertan, barreneko talentua. Baina eskolari batzuk diote, bere esanahia kendua. Naiz ikastolak ideia duen, aspalditik hobetua. Eskola ez da nire ustetan, berez eskola ez da inolaz ere. Eskola galdu du nere ustez, bazuen errespetua, benetan baita norberak ongi, ikas dezaken lekua. Behin eskolan hasi ginen gu, apal-apalta erabe, urte pila bat pasatu dira, geroztik horren xuabe. Ta egin gara esan diguten, gauza pila baten jabe. Zer den ederra, zer den itxusi, zer den arin, zer den grabe. Gaur egunean errepikatuz, erakusten da debalde, norberak pentsa lezaken ura, zer dugun galdetu gabe. Gure klasetan bada nahikoa, aisita entretenimendu, ta ikastola alde hortatik, nahi nuke egun omendu. Naizta sistema uniformean, estrategiak gailen du, ez nioke nahi ikastolari, bere merituak kendu. Kanpoko haizea izaten da maiz, klaseko minen ukendu, ta eskolak ezin izan duena, bizitzak irakasten du.